Azarotik oinezkoentzat itxita dagoen Erlaitzaren senda ordezkatzeko bide berri bat proposatu edo sortuko dute Urruñako herriko etxeak eta departamentuak elkarlanean. Arratsaldeon ikus-entzuleok, ez da giro gaur inon oinez ibiltzeko, uretarako giro hobea dugu, baina temperatura jaisten denerako jarraian emago izkigu xehetasun guztiak Iurre Bidegain lankideak. Baina lehenik 10 egun pantailarik gabe ekimena ezagutuko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Hamar egunez pantailak utzi erronka azken txanpan sartu da. Ekainaren 7an hasi zuten 1556 ikaslek Ipar Euskal Herrian. Helburua, aisi denboran 10 egunez pantailarik ez erabiltzea da, eta aurten 13 ikastetxek hartu dute parte. 10 eguneko erronka egina izan da, ikerketa bat eraman baitzuten Kalifornian dola 21 urte. Erakutsiz, 10 eguneko olako ariketa eginez aldaketak lortzen zirela. Orduan guk saiatzen duguna da aurrak estea. Pantailen aintzinen pasatzen duten denbora menperatzen jakiteko. Hori da helburua. Helburua ez da pantailik gabe bizitzea, baizik eta denbora hori menperatzea. Ekimena lehen aldiz 2018an antolatu zen, eta kontzientzia hartu eta ohiturak aldatzea zaratago, gaztetxe honentzat gehiegizko erabilerak dituen kalteez ere ohartarazten dute. Lehena da sedentaritatea, horrek gana edu aurrak ez direla aski mugitzen, pantailen aintzinean denbora gehiagi pasatzen baitute artetik, eta guk behar ditugu lagundu gehiago mugitzen. Badakigu ere pantailak gehiagi erabiltzen ditugularik loaren kantitatea eta kalitatea ere txikitzen dela, eta hortarako behar dira pantailak ahatsetan bereziki eta gambaretan albezain gutxi erabili. Eta badakigu ere elkarbizitzan ere bortizkeria ikusten dugularik gehiegi pantailetan. Horrek badituera ondorioak jostalekoan adibidez edo besteekin izaten aldugun portaeran. Eta azken bat behar bada aipatzen aldena da eskola arrakasta. Pantaila gehiegi erabiltzen dituzten aurrek edo gazteek, eskolan besteak baino gutxiago lortzen txantza gehiago dute. Urruñako San Frantses Xavier eskolako ikasleek inguruko txapeldunen sustengua ere izan dute ekimen honetan. Besteak beste, Denis eta Jennifer Kala Baldez dantzariak, xap-xap musikari eta artista, eta Amadin Lakrob saskibaloi jokalaria. Dena den, ikasleek argi dute deskonexio honek beraientzat duen garrantzia. Denbora berdin badugu telebista edo tabletak begiratzen ditugu eta ez gira joaten kanpora. Ongi da desafio hori, zenta utzi behar dugu pantailak. Ematen du min begietan. Erden dugu logeiago, Kilora, eta amarekin edo anaiarekin. ongi da kanpoan egotea, zenta ere hartzen dugu. Badira aktibitate desberdinak egiteko eta asko maite dut. 10 egun beraz, ohiturak aldatu eta aisia beste modu batera bizitzen ikasteko. Erlaitzaz gozatzeko bide berri bat izango dute oinezkoek ekaina bukaeratik aintzina. Gogoratu behar da Erlaitza azaroaz geroztik etxea dela oinezkoentzat Luiziek pertsonen segurtasuna mehatxatzen dutelako. Hain zuzen iragan urrian itsas labarraren zati bat 10 metroz kolpez erori zen. Bidea estea erabaki zutenez geroztik alternatiba bila ari dira Urruñako herriko etxea eta Pirineo Atlantikoen departamendua. Eta dirudienez behin-behineko atera bide bat atzeman dute. Beraz galdatzen ginuen departamenduari, beraz bideska behi hori sortzea. Beraz orain eginen da, eta guk erabaki dugu bideska hori egiteko, departamenduaren esku uzteko, gure lur eremu batzuk emaitea, konbenio baten bitartez, eta hor lanak hastekoak dira, orain memento berian, eta hor ekaina bukaerako bideska behi hori ireki beharko litake jendeak pasadadin almetzan hobeto hortik. Itsas ertzetik urruntzen den bide berri hori nondik pasako den zehaztu du auzapezak. Zokotik abiatuko da eta nahi bauzu lurretatik barneago pasatzen da, hemen lekuan giren azpiuntaik pasako da,
eta gero berriz endaia alde jautsi, asporotxo tipi etxeat ateatzeko. Gogoratu behar da, iazko azaroaz geroztik Erlaitza etxea dela oinezkoentzat eta naizta alternatiba hau. Behin-behinikoa izan, 5 urteko hitzarmen bat izenpetuko du Urruñako herriko etxeak Pirineo Atlantikoen departamenduarekin. Pentsatzen da, beste bideska bat itsasotik hurbilago ere pentsatzea, baina hortarako behartuak izango dira, departamendua behartua izango da, behar bada lur eremu pribatu batzuk ere erostea, eta hor biztan da denbora gehiago eskatzen du horrek. Herriko etxeak zein departamenduak alternatiba horri pentsatu behar izan dute bidea etxea den arren jende anitz bide zaharretik pasatzen delako. Oartzen girena da biztan da naiz eta debekatua den eta zerratua den etxea den jendeak segitzen du alere bideska, itsaso ondoan den bideska hori baliatzen eta hor biztan da arriskoak handiak dira. Publikoki gaiten dut aldutan bezain maiz biziki arriskutsua dela den bideska hori baliatzea. Hor zinez hiltzeko landierak badira, behaz otoi errespeta eta bideska berri hori baliatu. Oinezkoak pasako ez lirateken arren milaka auto pasatzen dira egunero Erlaitzatik. Eta gunea babesteko sedez, mugikortasunari buruzko ikerketa bat egin du Euskal Elkargoak. Joitarazteko bide hori goiz edo berant beharko dela Maluruski etxi, eta hori etxi aintzin beharko direla ere beste alternatibatzuk atseman. Eta hortarako mugikortasun ikerketa bat eramana izan da azkeneko hilabetetan. Aztertzeko hemen zenbat auto pasatzen den, aztertzeko ere departamentala hortan, 810 departamentala hortan zenbat auto pasatzen diren, eta berriz ere diot, behar dugula ikertu, ere autobide parte hori urririk baliatzeko, ja ze aukera litaken, zenta biztan da hemen esten balin badugu bide hori, hor pasatzen diren autoguziak departamentalean ez direla pasatzen alko. Ez da 10.000 aukera izanen, edo beste bide berri bat berko da sortu, hori zinez ez dut ikusten nola posible izango den, jakinez hemen hainbat eremu gaur babestuak direla eta hainbat etxe eta badirela, horan beharko da zinez ne ustez autobidearen gainean ere zerbait zintzoki aztertu. Ekaina bukaeran bide berria prest izateko seinalitika berriak instalatuko dituzte zokoatik Hendaiara segurtasun osoz ibili ahal izateko. Orkestra eskolan proiektuarekin amaituko dugu gaurko saioa. 2021 eskola sartzeaz geroztik, Amikuzeko 24 ikaslek musika tresna baten ikasketa sartu dute beren eskola ibilbidean datozen 3 urteentzat. Arru eta sarrikotan, ikasle eta erakaslek musikaz gozatzeko aukera izan dute berriki eta programaren xehetasunak azaldu zituzten. Ikasleen doinu hauekin amaituko dugu saioa. Ikus-entzuleok, bihar arte!